Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Azazkal, izena. Bat, gizakiak eta zenbait animaliak atz muturren gaineko aldean duten adarkizko xafla. Bi, atzarekin asoziaturik ez dauden hainbat adarkizko luzakin terminal. Hiru, ikus apoitzaren hirugarren adiera. Guk hirugarren esanaiari erreparatuko diogu. Gizakiak eta zenbait animaliak atz muturren gaineko aldean duten adarkizko xafla. Utzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu azazkal hitzarentzat. Atzapar, azkazal, aztapar, atzamar, atzamarroskol, atzazal, atzoskol, erpe, behatz. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Carlos Linaza Sororen Ez balego beste mundurik liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Beste gauza batez ere jabetu zen berehala, azazkalek eta eskuek harmonia guztizko bat osatzen zutela orain, alegia, azazkalaiek eskuaietakoak zirela.